bueno, ba, Euskal Herriko mendierronka da, ba, karrera bat, bigarren edizioa dela urtengoa, 65 kilometrotakoa. Galtzeko, ezer gutxi daukaguno, ibiltzen gara beldur gabe. Basan mortu eta lugorri errenak. Bueno, ba, ibilbidea ateratzen da leitzetik, Uratz mendia, hortikan Santa Barbara, Gorriti, eta hortikan Gaintzara. Eta Gaintzan ja daukate kilometro vertikal bat, esaten denak. Eta igotzen dira Maioak, hiru mugarrietaraino, 1400 metro, eta handikan Albira. Albiran jetxi eta Antenak igo eta Artxueta. Eta hortikan ja Lekun berrira. Eta handikan gora Ireber, beste menditxo bat, eta Santa Cruz, Ermita eta Leitza. Aixe esaten da horrela, baina luzea. 700 korrikalari inguru hurbildu ziren Leitzara Euskal Herriko mendi erronkaren bigarren ekitaldian. Azken unean Iker Karrera amezketarrak ere parte hartzea erabaki zuen. Lasterketa bian jarri aurretik Marco Olmo korrikalari italiar veteranoa omendu zuen antolakuntzak eta honek esker honeko hitzak baino ez zituen izan guztientzat. Sì, c'è molto molto pubblico, molta gente in giro, tutti fanno tifo, bello. Goizeko 8:00etan jarri zen Euskal Herriko mendi erronka abian. Aurretik 65 kilometro eta 3500 metroko gorantzako desnibela. Eguraldia iazko legez, bustia eta umela. Ondorioz, irten ziren 700 lasterkarietatik 442 lortu zuten amaitzea. Marco Olmo berak ere erretiratu egin behar izan zuen. Mendian sartu aurretik Leitzako kaleetan 2 kilometro terdi egin zituzten. Korrikalariek eta ez zuten izanez, bertako zale eta herritarren animu faltarik. Leitzatik Gorritirako bidea hartu zuten eta Gorriti pare horretan dagoeneko lehendabiziko postuan zen Iker Karrera naiz eta favorito guztiak atzetik oso metro gutxira jarraika izan. Iker Karrerak apirilean Fujin egin zuen azkenengo lasterketa min hartuta belauneko minez. Bertan bera utzi behar izan zuen, eta honako hauxe zuen bere berragerpena, belauneko minak nahikoa buru euste eman dizkio amezketarrari, baina Euskal Herriko mendi erronkan erakutsi zuen sasoiko dagoela. Parte hartzaien artean, izen handiak esaterako, Zigor Iturri eta Eubarra, Javi Olabarria Orozkoarra, edo Imanol Goñi, besteak beste. Emakumezkoen artean irudiotan duzuen Leire Fernandez errenteriarrak hartu zuen lasterketa burua hasiera-hasieratik eta hortxe mantendu zen helmugar arte. 16 urte baino ez ditu eta berarentzat estreinako lasterketa luzea zen Euskal Herriko mendi erronka. Dudari gabe emango du aurrerantzean ere zeresana Leire Fernandezek. Intzako dorrea edo irumugarri eta bezala ezagun den tontorra da Euskal Herriko mendi erronkaren gailurrik altuena. 1427 metro ditu eta Gaintzatik gora aldapa ederraskoa. Hor ere Iker Karrera genuen lasterketa buru. Amezketarrak entrenamendu gisa hartu arren lasterketa erritmo bizi-bizian egin zituen 65 kilometroak. Imanol Goñi natxituarra genuen bigarren postuan Intzako dorrean, baina orkatila bihurritu eta lasterketa bertan bera utzi behar izan zuen Imanolek. Lastima, ilusio handia egiten baitzion Euskal Herriko mendi erronkak Imanol Goñi natxituarrari. Hirugarren postuan, irumugarri eta edointzako dorrean irudiotan duzuen Javi Olabarria Orozkoarra. Makina bat lasterketetan punta-puntan ikusi dugun lasterkaria da Javi, baina hain lasterketa luzean sekula parte hartu gabea. Honako berriz, Pedro Etxeberria Zumaiarra. Kanikrosean aritzen da eta uda partean berriz mendi lasterketetan. Iaz, 8. postua lortu zuen Euskal Herriko mendi erronkan.
Gainontzekoak ere poliki-poliki, Intzako dorrean gora, hortxe duzue taldetxonen buru, Zigor Iturrieta duela pare bat aste, Menorkan 185 kilometroko ultratraia irabazitakoa. Antza orduko alegina igarri egin zuen Eubarrak eta lasterketa utzi behar izan zuen. Ba, nik uste dut azkenean fisioak initzein dut eta rekuperatu gabe. Lehenuan nian Menorka oindela bi aste 185 kilometro eta nik uste nuen ondo neola, baina mokorrean mena aldakan molesti batzuk inazinez, da San Migueletik atera nahi zenean, pintxaso bat eman di belaunien, da lurrera. Osa, fulminau, eta saiatu nazpare bat aldiz holan irtetzen, da ezin. Da, bueno, gorputzak ez esan dut, da beste batera. Emakumezkoei dagokienez, Leire Fernandezek jarraitzen zuen lasterketa buru Intzako dorrean ere. Euri tanta batek apaindu zuen uinez mutua lausotu zinen eskanaka bertako errainua. Artxuetako gailurrean ere lainopean hor agertu zen Iker Karrera. 30. Kilometroan kokatua dago Artxueta, Aralarko San Miguelen gaintaldean. Lokatza eta euria izan arren, Iker Karrerak sendo jarraitzen zuen. Dena den, etzen oso urruti Javi Olabarria. Orozkoarra pare bat minutuko atzerapenarekin, pasatzen Artxuetako gainetik. Hirugarren postuan zetorren irudiotan duzuen Pedro Etxeberria Zumaiarra. Honek 5-6 minutuko atzerapena zeukan Iker Karrera lasterketa buruaren gandik. Lekunberrin lasterketako 43. Kilometroan, tarte batean Plazaolako trenbidean barrena aritu ziren lasterkariak. Eta hor ere Iker Karrera lasterketa buru. Dena den, denbora jaten zijoan Javi Olabarria eta minutu eskasera pasatzen. Orozkoarra Lekunberri pare horretan. Aitzitik azken 20 kilometroak luze egin zitzaizkion Javi Olabarriari. Ez zituen indarrak behar bezala neurtu, ez zuen janedanarekin ongi asmatu eta esan bezala sufrituz iritsi zen Leitzako helmugara. Eta Leitzako helmuga horretan lehendabiziko postuan Iker Karrera amezketarra iritsi zen. 6:34:19 rekor berria ezarri zuen gainera. Nire mentalidadea gaur entrenamentu bat ditia zen, atzo apuntatu nintzen, da eskerrak eman berdizkio da antolaketa. Zaseran papiskat eusten eta bueno, ba, belaune aber, ez, nola evoluzionatuko ziten. Eta gero, kilometro vertikala delako hortan, zane, bueno, ba, probatu inmerdet, ez, pixka bat, bueno, aber, zenbateño eman dezaketen. Eta gehiago bakarrik gelditu naiz, eta handik gena aurrera, ba, nire ritmo bat hartu eta jun. No, gaurko garaipenik onena netzako hoi da, ez, belaune badirudia bideo honetik endi joala eta pozik handina horrekin hartzen dut. Bigarren postuan 25 minutu pasatxora Javi Olabarria Orozkoarra. Erabat aituta iritsi zen Javi. Segundo puesto, una pena que haya venido Iker a última hora, no? Bueno, no. Ez, niretzat horia izan da Ikerrekin lasterka egitea. Urte mordoa dira elkar ezagutzen duguna. Sí, la verdad que hasta Lekunberri he ido a un ritmo muy a gusto, muy cómodo. Lekunberriraino oso ongi joan naiz erritmo honean, baina auspo falta indarrak, gaizki neurtzea eta esperientzia eza larrutik ordaindu dut. Oso justu iritzi naiz. Cosas que al final he llegado muy justito. Eta podiumeko azken koska Pedro Etxeberria Zumaiarrarentzat. Honen denbora 7:09:09. Hasi edegan ondo ikusi naiz, buruko teleburuakin jo naiz, eta behin kilometro vertikalean ba, bakarri gehu naiz. Iker Karrera eta aurre tirade, eta ni atzetik gan, ba, bestiak atzien gehu dira, eta handik aurrera bakarri gehu. Eta emakumezkoetan Leire Fernandez errenteriarraren erakustaldia. Garaipenaz gain 22 minutuan hobetu zuen iaz Leire Agirrezabalak lortutako denbora. Ikaragarria. Bai, bun oso, oso polita, oso esperientzia ikaragarria izan da. Nola burua errespondu duen, nola konpondu dituen arazoak. Increíble. Azkenean ja ikusten genuen ba jendea ba arrastraka, belaunak gaizki, oinak, eta bueno, nik oso ondo, lesiorik gabe, ez nahi zer hori.
Eta hori 16 urterekin bakarrik. Nola da posible, nun dago sekretua? Bueno, ilusioa, motivazioa eta, o sea, cada vez tengo más claro burua, ba, uneko 80 edo horrela dala. Aitziber Rosinalde eta Izaskun Zubizarretak osatu zuten emakumezkoen podiuma. Hauxe Euskal Herriko Mendi Erronkaren bigarren ekitaldiak eman zuena. Ederra bezain gogorra.